Datorren zapatu hontan, esklabatago zentro sozialistan 6. urteurrena ospatzeko egitarau zabal bat antola dugu. Goizeko 11etan egitaragoi hasiera emateko ikarraiek zeukiko ditugu, eta ondoren hots pailazuen magia egongoa. Horren ondoren, bazkaile egongoa eta horrekin batea umore saio. Arratsaldeko 5:00 museo ikuskizune eta horrekin batea segidan parrilladie. Gauko 9:00 berriz, kontzertu dugu eta horrekin egongo bukaerie dugunei. Tiketak eskuragarri, aginte tabernan dazkatzu edo zuzenien gure sare sozialeta idatzitare lortu ditzakezue. Goizeko egitaragoa doan izangoa eta eguarditik aurrera egitaragoa 15 euro izangoa. Eta arratsaldeko egitarautik aurrera 8 euro. Gurekin urteurren hau ospatzea animatzen zaituztegu eta bertan ikusiko gara. Kaixo laguno zer modu zaudete, larun bat honetan esklabak zentroan Azpeitian elkar ikusiko dugu goizeko 12:00, magia pixka bat ikusi nahi. Ba etorri, oso ondo pasatuko dugu. Lerele. Toda la noche corriendo lejos de la luz, la que tengo yo, creo que es salud. Claro, y solo quiero lo que